herritarrak ezagutzeko bide moduan, ahotsaken lana ekin dutenez, nabile egonaldixa aprobetxaiken elkarrizketa batzuk iteko, bideoan grauta, ahotsa.euserako. Artzain bat, ganaduzale bat, gaztia guape bai, adibidez itanoa jasoteko, herriko itanoa, eta bertako ipuinak, barandiaran buruzko kontuak, eta horre balixoko doz gero inspirazio iturri moduan ipuinerako. Bai dala oso modu ona informazioa lortzeko eta herrixa hobeto ezagutzeko, ez bakarrik gaur egungo kontua, baina garai batekoak, bai jarri biotela txipa gehiago idazte hortan, sormen lan horretan, eta bai hortxe nabil. Hortu zen pandemiaren testu inguruan eta hor kulturak eragin zuzena jasan zon, eta nolabait hortik lotu ginen bertara ikuste gendulako euskal sorkuntza eta gaina Euskal Herri maila batetik udalbiltzan bidez proiektu oso interesgarri ezala. Herriko txokoak erakutsi dizkiogu, Ataun herri luzea da, auzo asko ditu, 3 herrigune nagusi, baina San Martin, San Gregorio eta Aia, baina auzo bakoitzaren barruan beste auzo txikia daude eta hori denak erakutsi dizkiogu eta nik uste dut gustura dabilela eta jakin minez eta irrikaz gaude ze sortuko duen irakurtzeko.